Aiken akordu argize dugu zu, ez da, Gregorio? Bai, ondo. Da, zelako goixien altza eta saldi, egun erogoten zen saldi berrean? Egun ero. Bai. Goizioz deintako. Da zelako kostumbriek egu esan zuen aike? Bazarra eta rapazti imezut, gana utzera egiten duen xe, ez ez. Gana honak eukiek. Beti honak ikusten da gentita. Bai. Hori... Perizita da, bai. Da, erosten da. Horre gana bantuene, tiu eta danak. Gana bantuene... Gaz, bauri tiu guai. Jode, gana bantuene, astu da. Ziorri, hor da mundial basa. Dezi, bele lego grien ez erroko, ez ez egitza, bat. Oin behor da eskitu da. Gero ez ez dira gubestetxe bat, zagur ez ez zegoen. Nia ez ena zakortatxe hori ez da. Ni mutiko nintzela, gure maka eta goiko ez zara erosik usan. Asi ga, hiru etxe, dana zigitxe ezin da dana gara. Etxe bat ditana, hiru etxe ero. Artiko ditarak. Etxe hostia, solo bat az. Da bota bat etxe horre inek. Da gero besti eta gero nint mutiko gure egin denboran da, etxe horre hitz barra zer, etxe gizio basan behar. Da goizen, oin gartik behar. Dana zigin eta txatar gartik duk. Fin esan aike orduen, biherri... Aike da mamak boi, dana amak boi, dana. Dana gela zerako oin betar da, hola nerozik usin. Guira honboa, fin esan. Aramatzuko bat zu, amamak erozik usin. Kamastariko amamak erozik usin. Lekero besti gira, besti gira. Da nongo esan zura mamak? Maio izen galarrak guak.